Momentu berezia eta komplikatua ere bai, ez da, horre ultra eskuindarraren gorakada ere oso nabarmena izan da. Bai, nik uste, bueno, orain eta duela urteak, ez, nik uste aipatzen den kontu bat dela eta joera globalak ere hor daudela, ez, nik uste oraindik ere, bueno, mundua inazkar mugitzen ari den edo mugitzen den honetan, ba, askotan ez dakizula oso ongi zeintzuk diren urrengo erronkak, eta bueno, ultraeskuina ere ari da pixka bate gorakada hori izaten edo ba, beste modu batzuetan, sare sozialen bidez, ez hor ditugu fenomeno batzuk Europako hauteskundetan ere nahiko argi geratu direnak, eta nik uste inorez dela irla bat ere horretan, ez? Eta nolabait, pues, joera globalak oruntza o, bide hori hartzen doazen enean, ba, hemen ere ez garela liberatzen, jakin da, bueno, babeserako beste eremu batzuk ere baditugula, eta nik uste bueno, horre nola baita esateko, ez, mundu mailan ematen ari den batetik ultra eskuinaren goraka eta bestetik ezkerraren krisiak pluralean, toki batzutan beste batzutan baino gehiago, ba, zedesana ere baduela, ez, eta hemen aguantatzen ari garela edo gutxien ez, ultra eskuin horri edo eskuinari aurre egiteko modua ere badela eskuideetan aurrera egitea. Eta horretan ari zarete, jotake lanean. Saiatzen bintzat. Zuen valorazioa egiterakoan hiru lorpen nabarmentzen dituzue bereziki zeintzuk dira? Bueno, gure ustez ikasturte oso interesgarria izaten ari da, ez? Ikasturte eta urte igual, urteak dira ja interesgarria izaten ari dela panorama. Egia da, bueno, Espainiar estatuan, ez, nolabait aukera leio deitu izan den hori mantentzeak eta eskuinak eta ultra eskuinak, ez, botere hori ez eskuratzeak, bueno, aukera batzuk ere emate dizkigula eta nikuste edo guk uste dugu, ez, ikasturte hontan ere, ba, bueno, nazio aldarrikapenak, subirautzaren aldeko bide horre guztiak, eta, bueno, nazio aitortzan eman nahi ditugun urratxek edo aldarri hoiek ere positiboak direla alde batetik. Bestetik orain komentatu duguna ere, ez, nolabait ezker independentismoa, bueno, edo EH Bildu hauteskundeetan, ba, oso emaitza iraunkor eta gorantzkoak ematen ari dela, aipatuko nuke ere bai, aurten 50 urte bete dituela lab sindikatuak eta horre ere bueno, ez, ikusten da nola bueno, gorazko joera batzuk edo bueno, iraunkorrak ematen ari diren, gure helburua badelako, ez, nola baita eraldaketa soziala eta nazio aitortza eta horretan ere aurrera egiten dugula eta igual aipatzekoa ere, bueno, azken ikasturteak dira, nik uste joera betikoa dela kasi, baina mobilizazio sozialetan ere kriston ikasturtea izan dela, ez, hasi ginen, bueno, eta izan dira aurretik ere, baina azaroan egon zen Euskararen aldeko mobilizazio erraldoiura kontseiluak deituta Bilbon, greba feminista orokor bat izan dugu, eta nik uste berezikin abarmentzeko aurten ere, ba, Palestinaren aldeko mobilizazio guztiak, ez, eta, bueno, nazio aitortzaren alde, edo aldarri hori hartuta ere, ba, bueno, mobilizazio desberdinak izan direla. Asko hitz egiten da, ba, gazten artean, bueno, mobilizazioa, gero eta komplikatua zailagoa izaten dela, baina, bueno, aipatu dituzun mobilizazio hauetan guztietan gazte ugari ikusi izan ditugu. Bai, nik uste gaztei esleitzen zaiela eta nik ja gazte bezala ez dut hitz egingo. Ez, erru moduko bat edo pitxu, oza, motxila oso pisutxu bat gainean daramate, ez, nola bait, eta nik uste gazteen errealitatea dela gizartearen isla bat, ere, eta uste dute batzutan gehiegi eskatu ere gehiegi eskatzen dela. Eta askotan ez dugula kontuan hartzen demografikoki ere nolatu diren kontuak, ez? Kasi duela 20 urte bat, ba, ez dakit, 4 aldiz gehiago, gazte gehiago gonen ziren, proportzionalki, bueno, nik uste gero hori, ez, mito faltsu asko daudela eta batzutan, ez, egozten dizkiogula parekoari, ba, guk egiten ez ditugun gauzak, ez dakit nola esan, baina, bai, como erruduntasun edo motxila handi bat, sektore batzuei ematen zaiena. Horixe. Eta, bueno, kontaiguzu, ze plan duzue ostiral larun baterako, 7. konferentzia izanen da, bueno, zenbat eta nortzu izanen zarete, hor bilduko zaretenak? Bueno, nazio konferentzia izaten da, ez, sorturen ikasturteko momentu oso garrantzitsu bat, esango nuke, bueno, hor batzen garelako urtean zehar, ba, lanean han eta hemen ibiltzen garen kideak, 300 bat kide izaten gara normalean, 200-300 tarte horretan, eta bueno, nik uste
oso momentu polita dela alde batetik, ez? Elkargune bezala ere horre elkartzen garelako eta badelako momentu polit bat, eta gero beste aldetik, ez? Guztion artean nola baite testu inguruaren azterketa bat egiteko, ikusteko ba, Euskal Herria nola dagoen eta ez, urrengo ikasturtea begira, ba, bueno, pixka bat hausnarketa desberdinak egiteko, eta gainera aurten, bueno, ostirala gero sartuko gara igual, baina bai ostiralean bereziki itzaldi eskaintza bat izanen dugula, nahiko zabala, eta honek erantzuten dio otsailan ezpanago oker iragarri genuen euskal sozialismoaren ingurukoa hausnarketa bati, ez? Nolabait Euskal Herriak maila sozioekonomikoan ere nola aurrera egin, ze ildotan eta ze ardatz nagusi dituen horrek, eta bueno, ostirala horri eskainiko diogu, eta larun batean ja nazio batzarra eginen dugu, aitortza eginen diogu Palestinako kideei, eta hortxe elkartuko gara, elkarrekin hausnartu eta ekarpenak egiteko. Bai, izketaldi sorta luze, zabala eta mamitsua prestatu duzu, egun hauetarako, zein izanen da programan, ondik hasiko ginateke, zer azpimarratuko zenuke? Zagitu batzuetan gauza gehiago egiten ditugun, eta batzuetan esplikatzeko zaiak dira. Ez, bueno, soldasaldi nagusi bat egonen da, bere titulua dena estatuaren itzulearen aurrean algaude, galdera gisa, ez? Uste dugu estatuaren auzia nolabait edo gaia oso importantea dela eta gure proiektuan noski ere bai, eta gainera azken urteetan beti egonda eztabaida, ez? Estatuak gero eta indar gutxiago dauka, ez dauka, eta gero aldi berean ere pandemian ikusi genuen, ez? Nolabait sektore publikoak edo bueno, estatuak berak zein indar izan dezakeen, alde batetik bai araua jartzeko eta bar, baina baita ere neurri sozial batzuk hartzeko eta bueno, guk uste horre ere badagoela, ez? Pixka bat ardatz nagusi bezala eta horregatik mai zentral hori Julego Etxea eta Paolo Gerbaudorekin eta hortzi ibiliko gara. Eta gero ja beste 4-5 hitzaldi izanen ditugu. Bai, beste batean titulua hauxe ikusi zen dugu, burugabe ala burujabe, horre Jon Etxeberria eta Imanol Arroyo arituko dira solasean. Gutxiko gora bera, nondik nora, joanen da? Bueno, uste dugu burujabetzak eta gero, bueno, maia sozioekonomiak ere hildo asko dituela eta horregatik, ez? Hitzaldi desberdin hauek. Bueno, batzutan hitz egiten dugu, ez, burujabetza formalaz eta estatus politikoaz eta bueno, hori ekarri nahi izan dugu nolabait hitzaldi honetan, ezain beste hori, baizik eta maila ekonomikoan burujabetzak ze garrantzi daukan eta nola egiten alden aurrera maila ekonomikoagoan, esango dugu edo klasikoagoan burujabetza, bueno, desberdinak lortze bidean. Maia urruti daude, eh? Zen burujabetza hoe guztiak. Bai, zoritxarrez. Bai, horre, bueno, kanpotik etortzen zaizkigun arau guziak eta, bueno, oso zaila egiten dute, burujabetza planteatzea ere, hainbat alorretan. Bai, eta gainera nik esango nuke, oraingo joerak ere badirela, ez, ekonomian enpresa oso handiek eta oso multinazionalek esango nuke, ez, kanpokoek indar pila bat daukate eta kasi oso zaila da gauza txikietan edo eskala txikiagoan lan egin ahal izatea eta horrek baditu bere arazo oso potoloak. Gero ikusteko dago, ustez krisi ekologikoak ere, eta bueno, ikusten ari da, ez, nola kapitalismoa ere, bueno, krisi nola baiteko batean dagoen, ikusiko dugun orantza egiten duen horrek, baina esate dute, ez, igual hemendik urte batzuta da, kilometro zero horrek kriston garrantzia izanen duela ekonomian ere, eta bueno, horre esperantzako tarte bat ere badukagu. Kapitalismoa krisian dago? Kapitalismoari da beste forma batzuk hartzen eta seguraski orain arte ezagutu izan duguna ez da izanen, ez? Nolabait berdin zait enpresez hitz egiten badugu deslokalizazioak orain ze ondorio dituen, ez? Geopolitikan ere gauzak asko mugitzen ari direlako, ba bueno, ikusteko dago, krisia da aldaketarako tartea, ez? Seguraski eta ez dakigun oruntza egingo duen, baina seguraski gauza batzuek ja, ez? Edo nolabaiteko beti ereko azkunde hori dagoeneko seguraski ez da posible planetaren mugengatik, ez? Eta hor ikusiko dugu, nolentza egingo duen. Horixe. Beste hitzaldi interesgarri bat, nire eskualdetik Euskal Herrira. Hor, Imanol Esnaola eta Ibai Zueskun arituko dira hizketan. Ibai Zueskunek asko daki horretaz, eta hor murgilduta dabilelako, besteak beste Herrigoran, agerraldian, eta lako mugimenduetan. Bai. Nik uste
arlo asko dituela, eh? Sozioekonomiak berak eta hor lurraldetik bertatik eta oso bertatik ekoizten eta ekoizten denak eta egiten denak oso garrantzi handia daukala eta gainera aipatzen da, ez? Euskal Herrian eskualde asko ditugu, mota oso desberdinetakoak eta segurazki, bueno, herrigora bezalako eragileak badira, ez? Herriberan azken urteetan kriston lana egin dutenak eta lortu dutenak, ez? Nolabait egun ekonomikoa, bueno, produktore ekoizleena eta herriberaren garapena euskararekin batera txertatzea eta gainera, ez, produktu horiek Euskal Herrian bertan geratzea edo Euskal Herrian salerosketa hori egitea gainera auzolana eta bueno, ez, badira eredu ekonomiko batzuk oso interesgarriak direna gainera, pues lurraldea aintzat hartzen dutelako, bere biztanleak ere bai eta modu edo baldintza justu batzuetan. Hori izan daiteke eredu on bat, ezta? Adibidez. Eta beste gai bat, hortzi muga berri bat marrazten, Amaia Perez Orozko eta Elena Frankorekin, nolako hortzi muga? Nik uste ekonomia feministak ere, ez, azkeneko urteetan eta markadatan ba eman diola ekonomiari beste ikuspegi bat, ez? Ze lan izan diren ordainduak, zeintzuk ez, ez? Zeren arabera joan den azten ekonomia eta noren bizkar, ez? Eta segurazki nik uste, bueno, ekonomia feminista horrek edo beste ikuspegi horiek ere ematen digutela aukera beste modu batez ikusteko mundua nolabait eta hortzi muga horiek ere ez izaten igual hain ekonomizistatzat hartu ditugunak orain arte eta beste esperantza batzuk edo beste bide batzuk ere marrazten dituztenak, ez, garapenerako edo emantzipaziorako. Pertsonak eta zaintzak erdigunean jarrita, ez, nola antolatu daiteken akaso ba sistema ekonomikoa eta produktiboa? Nola antolatu daiteken kontuan hartuta gainera, ez, emakumeok edo historikoki eta orain ere, ez, zelan karga hartzen duten dugun, ez, doainik dena eta horrek ere ekonomian duen ondorio guztiekin, ez, eta nik uste gainera orain, bueno, zaintza krisi batez ari gara eta horre greba feminista orokorrak ere izan zuen bere zeresana, baina segurazki zaintzaren mundu horre guztiak edo eskubide bilakatu behar izate horrek, bueno, gure ekonomiaren inguruko ikuspegia ere aldatu beharko lukeela, ez. Orain, bueno, ja zenbakitan jartzen hasia gara, ez da, hori guztia, egiten ditugun lan hoiek guztiak, eta hori beti interesgarria da, ikusteko hain zuzen ere, ez da, paperaren gainean, nola dauden gauzak. Hori da, bai, bai. Kontu gehiago, historia amaitu da, ala historia aldatzeragoaz, ez ditu garai eta Jon Azkunerekin. Bueno, hor beste hildo bat ere, ez? Aipatzen da, igual lehen esan dute pixka bat ezkerraren gainbeheraz hitz egin dudanean, askotan egon dela ezker bat, eta bueno, orokorrean ere oso baldintza material, baina oso zehatz batzuei erreparatu diena, ez? Eta nolabait arlo kulturala, nolabait esategatik, materiala, simboliko deitu izan den hori, ez dena hain desberdina materialarekin ere, nolabait, bueno, beste bigarren maila batean kokatu dela, ez? Eta bueno, pixka bat nik uste eskaintza horiek eta hortzimuga bat edo utopia batzuk, ez, marrazteak duen garrantzia, ez, eta horrek, bueno, komunikazioekin nahasita eta hegemoniaren eraikuntzarekin ere, ba, nik uste oso itzaldi interesgarria izanen dela hau ere. Eta bukatzeko beste bat, zereko itzi, nola eta zertarako. Hor, Laura Aznal eta Aritz Otxandiano arituko dira hizketan, gogoratuko dugu, Laura Aznal ekonomista dela, eta gaina, bueno, espezialista kontabilitate kontuetan, eta bar, Aritz Otxandiano aldiz, kooperatibismotik datorkigu, ezta, Fagor taldeko kidea baita. Bueno, horre ekoizpenari eman nahi izan diogu garrantzi bat ere, ez? Eta baita trantsizio energetikoari, bueno, nik uste badudela eztabaida batzuk hor ere, ez? Industriarekin zer eginen dugu, ez? Nahi dugu herrialde industrial bat izan, ez? Horrek, bueno, garapen batzuetarako aukera ere eman izan digulako, baina horrek, ez? Ze ondorio ditu trantsizio ekologikoa hitz egiten ari garenean adibidez, edo bueno, nik uste hor badaudela eztabaidatzeko kontu asko, ez? Zer ekoizten dugun, zertarako ekoizten dugun mota bateko gauza bestea, ez? Hor egon behar diren beste aldaketa edo eraldaketa batzuk ere ekonomian, eta bueno, horre meloi handia da, guk ez dakit askatuko dugun, baina bueno, nik uste hori orokorrean ere hitz egin barreko kontuak direla, eta hitzaldiekin hori egin nahi izan dugu, ez? Arlo desberdinei ardatz desberdinak hartu, arlo desberdinei begiratu, eta pixka bat kritikotasun horretatik ere, bueno, nora joan nahi dugu batean eta bestean, ez? Edo intzatzen zuk dira
kontuan hartzeko eremu hau guztiak, eta segurazki beste asko ere egonen dira. Nola imaginatu Euskal Herria diferente bat, ez da? Berriago bat, desberdin bat, eta batez ere Euskal Herri batu bat. Alde horretatikan nola ikusten duzu, panorama hola orokorra eta bereziki hemendikan Nafarroatik begiratuta. Bueno, aukerak daude, ez? Hasieran ere esan dut, nik uste, bueno, Espainiar estatuan ere hor, bueno, badagoela errealitate bat mantentzen ari dena, eta bueno, Nafarroari dagokionez, eta burujabetzari, edo bueno, aitortzari begiregia da, bueno, autogobernu ponentzia adibidez hor dagoela irekita, ikusiko dugu zenbateraino emango duen, orain adituak, ez, pasatzen ari dira, eta jarraituko dute horretan, eta nik uste, ez badagoela aukera bat, hemen bai, orain Euskal Herria bai, aurrekoan ikusi nituen, ez, kanpaina bat egiten noen ja hauteskundetarako eta bar, ez? Eta hori da guk behin baino gehiagotan esaten genuena, ez? Euskal Herrian bai posible da eraldaketa soziala eta gainera hori, ez? Euskal Herrian bertan ematea, ez? Ta igual ikuspegi ekonomikotik ere oso importantea da, ez? Euskal lurraldeen arteko batasun artikulazioa, ez? Eta ikustea, bueno, hemen badaudela aukerak, burujabetzetan ere aurrera egiteko, ez? Berdin zaite elikadura burujabetzaz ari garela, orain errigora aipatu dugula eta beste hainbat alorretan, ez? Edo Euskal Herria izan da, aurten ere iruditzen zait, eredu bat jarri duen amai gainean greba feminista orokorrari dagokionez, ez? Eta nik uste, bueno, hor Euskal Herria bera aintzat hartzea oso importantea dela, ez? Hor badaude proiektu desberdinak ere eta aukera hori badauka gula, ez? Eta nik uste, bueno, lurralde artikulazio hori ere, ba zentzu desberdinetan eman beharko dela edo hori gustatuko litzaigukela, ez? Importantea dela. Euskal Herrira begiratzea horrek ere eskubide sozialetan ere aurrera egitea ekarriko digulako eta bueno, horretan jarraituko dugu edo saiatuko gara. Bai. Eta bueno, Euskal Herri Herrian gero eta gehiago dira bestelako jatorriak dituzten Euskal Herritar berriak, ez da? Hemen, bueno, datu bat ematen zuten, duela gutxi hemen Nafarroan ja kanpoko jatorria duten biztanleak uneko 19 inguru direla. Nola azaldu haiei zer den Euskal Herria, zer izan daiteken, nola erakarri proiektu honetara? Posten naiz galdera honetan. Bueno, aurten hausnarketa bat egin dugu guk ere horretan, pendiente geneukan, duela pare bat urte erabaki genuen, ez, jatorri eta kulturaniztasunari tarte bat eman behar geniola, eta gainera, bueno, gure mugimenduak ez beti danik esan izan du, ez, Euskal Herritarra dela, hemen lan edo bizi egiten duena, eta nik uste horrek, bueno, sintesi polit bat eman zigula bere garaian, baina orain beste erronka batzuk ere baditugula, ez, eta gainera migrazio krisia, krisi ekologikoa dilotuta, asko zandiagoak izanen dira, eta gukain hartu behar dugu iparraldean gaudela, ez? Munduaren iparraldean eta privilegio dunen lurraldean edo gutxien, ez? Bueno, beste eremu mota batean, ez? Nola egin? Bueno, hori ja nik uste eztabaida kolektiboa ere badela, ez? Nik uste askotan badugula analisirako gaitasuna, baina gero, ez? Lur hartu behar duela horre guztiak eta nik uste tokian oso lurraldetua izan behar dela, ez? Oso tokian tokikoa da. Nik uste gero igual gazteekin gertatzen den bezala batzutan beste jatorri bat duten lagunei ere batzutan gehiegi eskatzen diegula, ez? Eta beraiek badatozela edo etorri direla Euskal Herri da beraien bizitza proiektua aurrera eramateko, ez? Eta batzutan, ba, igual lotzen dugu euskararekin eta horrelako gaiekin, eta bueno, nik uste hemen badugula tartea ere, beste pertsona batzuei gehiago eskatzeko, ez? Baina nik uste beraien bizi proiektua hemen garatzen duten neurrian, ba, bueno, ez? Euskal Herria lurraldea badela beraientzat ere, ez? Eta nolabait, aber nola egiten dugun, ba, inkluso multikulturalitate proiektu desberdinekin, eta hien bizi baldintzak eta guztionak ere berdinak izan daitezen, eta justuak izan daitezen, ez? Eta nik uste hor badugula, kriston erronka guztiok. Bueno, klase sozialetik agian, ez da? Azken finean, zuek langileak zarete gu langileak gara, ongi etorri langile herrira, ez? Olako zerbait. Ba, eta nik uste gero ikuspegi intersekzional deitu dugun edo deitzen diogun horrek ere baduela zede sana, ez? Eta bizi proiektua badela arlo askotako kontua, eta nik uste horregatik esaten dute herrietan eta auzoetan oso lurraldetua egon behar dela, ez?
eskuz esku aritzeko, aldugun denean, ez, badakigu gero, bueno, eskubide desberdinak izan baditugula, eta gero badaudela egiturazko arazo batzuk, ez, atzerritartasun legeak ze eskubide zibil kentzen dizkien, eta politiko, bueno, hor badaudela, bueno, arazo handiak, orain etxe bizitzari lotuak ere bai, bueno, kasi mundu guztia dentzat, ez, baina badirela arazo oso potoloak eta aurre egin beharko diegula. Eta euskararen inguruan, zer planteatzen duzue? Nola aurkeztu euskera? Ja ez bakarrik kanpoko jendearen aurrean, baizik eta hemengo jendearen aurrean ere bai, etorkizuna bermatzeko? Bueno, hau nire iritzia da gehiago, Egia da, bueno, aurten mobilizazio oso potenteak izan direla, ez, eta adostasun sozial bat badagoela, nik uste bi ardatz eta hau kontseiluak planteatzen du, ez, badaudela, ez, erabilera, bueno, ezagutzaren unibertsalizazioa eta erabilera erosorako espazioak sortzea. Nik uste, bueno, Nafarroan badugula erronka oso oso potolo bat, ez, bueno, inkestek ere esaten dute, ez, jarreretan bereziki nik uste eragin behar dela, ez, gutxienez kontrako hoiek, ez dakit nola esan, oztopo izan ez daitezen, eta hurbildu da den jende gehiago euskarara, eta nik uste hori ikusi behar dugula nola egiten den, baditugula kriston esperientzia politak Nafarroan bertan ere, eta nola gait euskara ez, bueno, eta justoren larunbeko aldarea atera dela larra, eta, bueno, eskuinak ere baduela zer ikusia, ez, kontrakotasun horietan, eta badakigu ze manipulazio eta inposizioaren ideia, eta, bueno, horrek izan du eragin bat Nafarroan ere, eta nik uste hori oinarrizkoa dela ulertzea, eta hortik aurrera iruditzen zait euskara lotu behar dela, ez, bizi proiektu batekin, mundua ikusteko modu batekin, ez, zer oparitzen digu euskarak, ez, kendu baino gehiago, ez, egia da protestarako arrazoi pila ditugula, eta nik uste horiek mantendu behar direla, ez, eta gero ofizialtasunaren bidean ere, baina hala ere nola egiten dugun, ez, jarrera horiek eraldatzen joateko, ba, beste leku bat emateko euskarari, beste prestigio bat, eta bizitza ulertzeko modu bat ere badela, ez, oparitzen dizkigunak kultura bat, berdintzait lagun berriak, ez da egite esaten, baina iruditzen zait horrekin ere lotu behar dela, ez, gurea baden hizkuntza horretatik ere bizitzeko modu bat izatera ere, eta bueno, nik uste horretan badugula erronka oso polita, hemen bereziki, iruditzen zait. Eta bueno, badirela esperientzia, igual txikiak herrietan, eta bueno, eredugarriak direnak, lehen aipatu dugu herri gora, iruditzen zait agerraldiarekin ere, egin dituzten milaka proiektu eta kontuak oso politak direla, ez, euskara ere kalearekin lotzeko, aisialdiarekin, bereziki aurren artean, eta hezkuntzari lotuta, baina iruditzen zait horrelako esperientziak oso importanteak direla, bueno, hain arraroa ez izateko euskara, ez? Eta, bueno, pixka bat aurrera egiteko horretan. Eta euskara ezinbestekoa da, Euskal Herriaren txat. Hala da. Hala ezinbestekoa. Horixe, ba, gai hauetaz eta gehiagotaz itzeginen duzu, zalantzarik gabe heldu den ostirale eta larun batean sortu kantolatutako zazpigarren nazio konferentzian. Agurainen, bilduko zarete, eta, bueno, ezakit, parrandarako, edo bintzat, lasa egiteko, edo dantzatzeko algerarik ere izanen duzu. Ostiralean bai, nahi duena gainera lotan gelditu daiteke. Eta hortxe, ostiralean berezik, eta, bueno, gero larun batean, batzarraen ondoren bazkaria izanen da, eta topa, eta, bueno, hor lasa egiten. Bueno, aurrentzako ekitaldiak izanen dira ere bai. Eta presari gabe. Beste giro batean, hausnarrean segitzeko. Hori ere beharrezkoa. Bai, oso beharrezkoa. Ba, Lurre Albizu, benetan eskerrik asko gurekin izateatik, sorturen arduradun politikoa hemen Nafarroan, ongi ibili agurainen, eta kontatuko diguzue zer ateratzen den konferentzia honetatik. Mil esker. Zuei.